aditua naiz, neuropsikologian aditua, eta lan egiten dute 3. adineko egoitza batean, dementzien kontuekin, eta gero adazen erakunde bat non lan egiten dugu muineko gaitzak dituzten pertsonekin, eta horiekin psikoestimulazioa egiten, eta ematen diren arazo guztiak lantzen ditugu. Eta gero ere formakuntzan lan asko egin dute, formazioa ematen dute zentru ezberdinetan, bai diskapazitate arloan, edo bai garapen pertsonalaren arloan, eta holakoetan aritzen naiz. Gaur eman behar dugune hitzaldia, nire ustez oso interesgarria da, hitz egiten du gure bertsiorik hoberena ateratzearen kontuari buruz, eta nire ustez gure barnean daukagun ahalmen guztia ez dugu azaltzen, eta uste dute interesgarria litzateke jakitea zein gauza dira boteretsuak gure baitan, baina ikusten ez ditugunak. Eta horiek ateraz, nire ustez asko zoriontsuagoak izan gara. Gure baitan ditugun ahalmen guzti horiek ateratzeko, nire ustez 3 kontseilu praktiko eman ahal ditut, eta honako gauzak dira. Lehenengoa, guztiok ditugu mapa mental batzuk, eta horren bidez jokatzen dugu. Gauza da, mapa mental horiek askotan automatizatuak ditugula, eta zaila dela hortik ateratzea. Beraz, idei irrazional horiek puskatu behar ditugu, eta idei irrazionaletan bihurtu. Bestetik, saiatu behar gara orainaldian bizitzeaz, askotan beti gaude etorkizunean, iraganean, baina ez gaude hemen eta orain, eta etorkizunean gaudenean eta iraganean gaudenean, azkenean orainaldia juten da, eta ez dugu orainaldiaz gozatzen. Eta azkenik, pentsatzea gure buruari nola hitz egiten diogun, ez? Oso garrantzitsua da gure buruari hitz egiteko era, pentsamenduak gure emozioetan eta jokabideetan eragin handia daukateta. Tania Camino Sánchez izango da, psikologa. Hitzaldiaren titulua ezagutu zure burua eta bilaka zaite zure bertsiorik hoberena da. Eta hori berriro mila esker etortzeagatik eta espero dugu zuen gustakoa izatea. Eta komentatu baita ere bukatzeko, apirila ekaina 3 hilabeteko liburuska berrian kontsultatu ditzakezuela hurrengo 3 hilabetean egongo diren hitzaldien izenburuak eta datak. Bale? Eskerrik asko. Berak esan duen moduan, hona ekarri gaituen hitzaldiaren izenburua zure burua ezagutu eta zure bertsiorik hoberenean bilakatzea da. Eta, hortan saiatuko gara, ez? Pixka bat holan hitzaldiaren eskema hau izango da, ez? Hitz egingo dugu idei irrazionalei buruz, gure jarrerari buruz, konfort eremu edo ezagunden eremu horretatik kanpora ateratzeari buruz, eta hemen eta orain bizitzeari buruz, bai? Guzti hau oso garrantzitsua delako gure bertsiorik, hori lortzeko. Ez dakit, noiz baita entzun duzuen, hor jartzen duena, ez? Guztiok mundua aldatu behar dugula pentsatzen dugu, baina inork ez du pentsatzen bere burua aldatu behar duela, ez? Orduan hori, ez dakit, esaldi honen hasiera pixkat paradokikoa da, irakurtzen badugu behekoa, ez? Handik esaten duena, gu geuk izan behar garela munduan ikusi nahi dugun aldaketa, ez? Gu aldatzen ez badugu, txarto aldatuko dugu mundua, bai? Orduan, kontatu nahi duzuen, ez dakite noiz behit entzun duzuen Karol Dweck honek hitzaldi bat egin zuen eta oraindik ez daukan botereari buruz hitz egin zuen, ez? Honek esaten zuen Chicagon ikasturtea pasatzeko edo, han egiten zutena da jendeari edo umei ezetz esan baino lehen edo suspentso bat okatela esan baino lehen, esaten zieten oraindik ez? Eta oraindik horren boterea oso handia da, guri esaten badigute suspentso bat dugula, orduan zer gertatzen da, pentsatzen dugu ezin dugula lortu, ezin dugu ezer egin, baina oraindik ez esaten badigute, ikaskuntza prozesu batean gaudela, pentsatu dezakegu, etorkizunerako bidean gaudela, eta hori garapenerako pentsaera bat da, oraindik ez dut lortu, baina lortu, bai? Orduan, Karol Dweck honek egin zuena izan zen da, 10 urte bitarteko umei arazo zailak
jarri zizkien, ez? Eta arazo zail horretan ikusi zuena da, batzuk arazo horiek erronka baten moduan ikusten zituela, eta erronka moduan ikusten zutenek, ikaskuntza prozesu horretan aurrera egiten zuten, ez? Baina arazo zail horien aurrean zeuden umeak eta hondamendi bat bezala ikusten zutena, orainaldiko tirania horretan geratzen ziren eta ez zutela aurrera egiten, ez? Orduan, imaginatu zein garrantzitsua den pertsona batik esatea oraindik ez, baina gero agian bai, edo esaten badiogu ez duela lortuko, ez? Gure buruari batzutan ere horrelako mezuak bidaltzen dizkiogu, ez? Eta esaten diogu ez dugu lortuko, baina hori esan beharrean oraindik ez esaten badugu, ezin dutela ez egin, orduan zer egiten zuten arazoekin, ez egiten zuten. Ez ziren konprometitzen arazoekin, implikazio gutxi hartzen zuten arazoekin, ez zuten ardura beraiekin, eta akatsak ez zuten ikasten. Aldiz, lehen esan dugun pentsaera hori, beste pentsaera hori zeukatenek, ihes egiten ez zutenek, zer ikusi duten, haiek konpromeso handi hartzen zutela arazoekin, implikatzen zirela, eta beraz, honek esan nahi duena da, guk saiatu behar garela oraindik ez hori esaten, ez? Bestela, ihes egingo dugu eta ez dugu ezer lortuko, Aukera, eta inoiz ez zitzaion froga bat egin ostean, ume txiki bat izaten, sistema honek batek zer gaitasun gara ditzaken ala ez? Hori gai edo ez gai. Nota atera behar duzu, baina emaitza oso garrantzitsua da, baina prozesua ez dugu saritzen, ez? Eta orduan nola eraiki oraindik ez erainoko zubi hori, ez? Adimena ez goraipatzen, baizik eta talentua, iraunkortasuna, konpromesua, garapena goraipatzen. Lehen esan dugun bezala, importanteena ez da adimena edo emaitza, baizik eta prozesu horretan ematen diren beste gauza. Eta horako gauzak goraipatzen baditugu, orduan pertsona sendoak lortuko ditugu. Bestela, orain gertatzen ari dena. Beste ikerketa batean, ez dakite, inoiz entzun duzuen konfort eremu hori, erderazko la zona de konfort, edo ezaguneko eremu hori. Ume batzuei, egin zuten ikerketa batean esan zieten, konfort eremu horretatik pauso bat aurrera ematen bazuten, esan zieten, gantzunaren loturak askoz gehiago zirela, eta denbora pasa ahala, izango zirela azkarragoak, eta hori goran izan zen, Eta besteei ez zieten hori esan. Zer gertatu zen? Hau esan zietenei, beraiek hartu zuten lehen esandako garapen pentsaera hori, eta besteei geratu ziren pentsaera finko batean, Beraz, nik uste dut, guztiok garapen hori sortzen duten lekuetan bizitzeko aukera izan beharko genukela, ez? Posibilitateak eduki beharko genituzke ezagunaren horretatik kanpora ateratzeko, baina normalean gero ikusiko dugun bezala zer gertatzen da. Gure sisteman ere, esan digute, hoberena dela geratzea, konfort eremu horretan, ez atera, nola aterako zara eta nola utziko duzu zure lana, nola utziko duzu zure bikotea, nola utziko duzu zure etxea eta joango zara beste leku batetara, ez bizitzera. Beldurra sartu digute, Eta horrela ez dugu aurrera egiten, ez dugu gure baitan daukagun pertsona hori aterako, Eta nire ustez hori jakin da, giza eskubide bat izan beharko litzateke horrelako lekuetan bizitzea, ez? Horrelako infinitua dela dirazten digute, ez? Baina, lehen esan bezala, ez gaituzte erabatean, non ez dute usten barnean daukagun ahalmen guzti hori ateratzea, Eta horrela ez dugu gure baitan daukagun. Guztiok daukagula pentsatzeko ez sistema bat, eta mapa mental batzuk egin dugula, gure bizitzan zehar ikasen dugunagatik, esan digutenagatik, eta badaude idei razional batzuk, horiek ondo daude, lagungarriak dira, jartzen duen moduan, errealitateari zentzua emateko erabiltzen ditugu, sentimendu positiboak ekartzen dizkigute, eta logikan noen abitutak daude, eta hauek ondo daude, Baina, badaude ere, berak esaten duen moduan, 11 idei irrazional, eta hauek ilogikoak dira, eta ondo esa ekartzen dute. Eta askotan, hauekin manejatzen gara, Eta horiek, ikusiko dugun moduan, ez dira horrek. Honek zer esaten jokaera gidatzen duela. Hau da, berak esaten zuen, A, gertaera bat da, gertatu zaren zukun, zehozer. B, da
gu horri buruz pentsatzen duguna. Eta C da, pentsaera horren ondorioz daukagun emozioa edo jokaera. Zuek zer uste duzu, pentsamenduak gure emozioetan eta jokaeretan zer ikusirik daukatela, ala ez? Bai, ez? Hori esaten zuen honek ere, bai, eta berak orduan esaten zuen. Hau aldatzen badugu, B aldatzen badugu, pentsamendu horiek aldatzen baditugu, gure jokaerak eta gure emozioak ere aldatuko dira. Bai? Ala ez, argi ikusten duzuen. Bai? Eta normalean, hau jakinda, zuen bizitzetan hori egiten duzue. Gure emozioak aldatzeko edo gure jokaerak aldatzeko, pentsamenduak edo gure buruari esaten diogun gauzak aldatzen ditugu. Gutxita, saiatu. Saiatu bai. Lortu askotan bai. Nik uste dut, nahi jarri. Orduan, saiatu behar gara hauek detektatzen eta detektatu ditugun momentuan, aldatzen saiatu. Ez badakizkigu zeintzuk diren, txartu aldatuko ditugu, bai? Irakaskuntzarekin gizartean oraindik zoritxarrez askotan finkatuta dagoen eseketa horrekin, uste dut askoz zailagoa dela hortik ateratzea, ez? Askotan ikusten zaituzte harri beltza bezala edo ikusten dut hortza dagoela gakoa batez ere, ez? Igual saiatu bai, nahi bai, eta igual agertzen zara leku baten edo jende batekin edo doa, eta bai, ez dakiz zer, eta zalantzak, ez? Ja, baina lehenan ezin dugu aldatu oraintxe bertan, baina gure burua igual bai aldatzen hasia batezke, orduan hortik igual errezago. Bai, ideia hori uste duzu gure buruan dagoela? Eta zuk ez hola, ez pentsatu azkenean opresio sozial bat, hola azkenean, eta hori... Errabiten du, Pentsamenduarena barkatu, ikustu horretan asko dagoela, ez? Pentsamenduan nik hau, errespetuz eta neurri baten ez, baina hau ongi dagoela uste dut eta hori desiatzen dut eta hori lortu behar dut. Eta hori lortzen ez badut, gero zer gertatzen da? Horrengoan borrokatu berriro. Diot, askotan bai hori ez badugu lortzen, neke zuk erranduzun moduan ez, gaizki ikusten dute, geure buruan, igual lehen komentatu zuen moduan, gure buruan egon behar da naiz eta ez dakit arreba batek ados ez egon edo dena dagoa. Baina hori zaila. Posiblea dela, guztiek beti ni onartzea, edo egiten ditudan gauza guztiak onartuak izatea, ezinezkoa da, ez? Hori idei hori irrazionala da, bai? Lehen esan bezala, lehenengo gure onarpena lortu behar dugu, gure onarpena ez badugu, besteena ezin dugu eskatu. Baina hala ere, besteek ez gaituzte beti onartuko, hori horrela da, bai? Hori esaten duen moduan, egia da, ondo dago, besteak onartzen banaute, baina onartzen ez banaute, ez naiz horretan saiatuko, bale? Onartua ez izatea ez da ondarendi bat, ez da gauza txarrena, ez? Egia da gustatuko litzaidake, baina ez bada gertatzen, ez da zer gertatzen, bale? Gainera, onarpen eza horrek zer ekartzen du. Besteak onartzen ez banau eta ni horretan aritzen banaiz, niregan ez egon gortasuna sortuko da, bai? Eta autoestima ere basua eta bale? Eta gainera, onarpen hori bilatzearen bilatu beharra, esfortzu gehiago da, ez dakit pena merezi duen, ez? Hainbeste energia horretan ematea, gero agian ez lortzeko, ez? Orduan, Elisek esaten zuena da hori, idei hau, bera gota behar dela, bai? Beste idei irrazionala bat, hau da, ez? Arrakasta lortu behar dut eta ezin ditut akatsak egin, bale? Bestela ez bai baita, ez? Hau da, dago erlazionatuta lehen esan dagoarekin, ez? Lehen etxegin dugunarekin, emaitza, ez? Bakarri zaintzen da, baina prozesua zaitu behar da. Ez da 10 bat ateratzea, baizik eta 10 hori lortzeko egin ditudan ahalegin guztiak, ez? Bai, Elisek esaten zuena, eta ni ados nago, gozatu behar dugula prozesua, emaitzaz, bale? Eta jakin behar dugula, arrakasta ez dela beti lortzen, ezinezkoa da beti aditu bat izatea. Eta hoberena da, akatsak onartzea eta ez izutzea, ez? Ez du esan nahi akats bat izatea gati gutxiago balio dugunik, ez? Hori ez da horrela, bai? Eta ondo dago saiatzea gauzak ondo egiten, baina perfekzioa ez badugu lortzen ez da zer gertatzen. Gainera, hori, gizakeak gara,
ez gara perfektuak eta katxak egingo ditugu, bai? Eta gainera, beste arrakastaren bila hori, estresa ekarri aldigu, besteekin konparatzea, besteekin dizkarrak, beraz, bueno, hau bera ere bota du, ez? Botu behar dire, ez? Zer iruditzen zaizue. Askotan horretan ere ematen dugu bila energia, bila esfortzu eta zertarako. Askotan besteak egiten dutena ez dute beti gu mintzeko egiten, ez? Eta gainera askotan egiten badute dira agian ezjakintasunagatik edo traba emozionalengandik eta guri ere berdina gertatzen zaigu, ez? Bestetik, kritika edo emaitz positiboren bat eduki dezake? Zigortzea? Osbata, ez? Azkenean, ume dituzunak edo, eskoletan lan egiten dituzunak, hau jakingo duzue, zigorra azkenean, zigorra da eta momentu horretan, ez dakit umea, momentu horretan ondo portatuko da, baina gero, ez? Hortik ateratzen denean, zigorra ez du ez dutarako balio, bale? Egin behar duguna da, empatizatu, ez? Bestearen zapatetan jarri, ez? Eta pentsatu zergatik egin duen, eta kritikak egiten badizkiogu, lagungarriak izatea. Ez dela, zigortzea ez du zertarako balio, bai? Ez da ikasketa bat. Beste idei bat da, gauzak nik uste dudan bezala izan behar direla, eta horan ez bada, ja, ez? Ez da nio, Askotan nik uste, ez dakite irakurri duzuen psikologo honek esaten duena Rafael San Andreu honek, idatzi dituela bi liburu del arte de no amargarse la vida, handitu eta ikusten ditugu, ez? Gauza bat gertatu da, ondo da, baina, ez du gure puztu egin behar, ez? Edo alde negatiboak handitu behar, bai? Honetan ere, garrantzia handia dauka lehen esan duguna, gure buruari hitz egiteko era, ez? Bai? Osea, niri gauzatza gertatzen baiza dira gauzatzar bat, hori esaten diogu gure buruari jasan ezina da, ezinezkoa da, edo beto da esatea, orain ez zait ondo atera, edo gauza hau ez da nik nahi nuen moduan atera, baina horrengoan ahal izango dut, bai? Lehen esan bezala, gure buruari esaten dioguna oso importantea da. Gainera, nik uste dudan gauza bat behar bezala ateraz bada, ulertzen badut hori erronka bat moduan, asko hobeto, ez? Osea, zailtasunetatik ikasi behar du, edo erronka moduan hartu, bai? Horrela asko hobeago. Eta gainera, desio hau desiatzea, ez dago txarto. Osea, hemen ikusten nahi ditugu guztiak desiatzea, edo nahi izatea ez dago txarto. Gauza da beharretan bihurtzen ditugunean. Ez? Ze beharrak ez digute usten hasten, bai? Beste gauza bat, Elisek esaten zuen hori. Hori da, ez dakit, ez dut gainditu azterketa irakasleagatik. Eta, klaro, hori esaten badugu, kontrolaia ez dago guregan, ez dago bestearengan. Orduan, horri nola emango diogu buelta. Hortan, zerbait egin dezaket edo kontrola nire baitan dago, ez? Agian ez dute, ez dakit, ez dut gainditu, ez dudalako ikasien beste, edo ez dakit, ulertu ez dudalako ez dakit zer, edo hainbat gauza, ze bestean jartzen badugu boterea, guk ezin dugu ezer egin. Hau ditzen da, locus de control, ez dakit entzun duzuen hitz hori, ez? Osea, jendeak izan dezako locus de control interno, osea, gure baitan dagoena, edo externo. Claro, zer gertatzen da, locus de control hori externo daukaten pertsonak, pentsatzen dute besteak daukatela erru guztia. Orduan, besteak erru guztia badu, nik zer egin dezaket, ezer, ez? Eta jarrera hori ez da bat ere ona. Baina pentsatzen badu, nire baitan dago, nik zeo zer egin dezaket, hortik aurrera, garapen prozesu bat eman daiteke, bale? Lehen esan bezala, emozioak, pentsamenduak eta interpretazioak lotuta daude, bai? Osea, egun esaten diogu gure buruari, hola sentituko naiz, bale? Gero beste gauza bat, beste idei irrazional bat da, nire inguruan dauden gauza arriskutsu eta mehatxari bat kontrolatu behar ditu, guztia. Eta kezkatu behar da. Zer uste duzue? Guztia kontrolatu dezaket? Nire inguruan gertatzen den guztia? Ezinezkoa da, ez? Eta askotan zer gertatzen da, gainera, kezka gehiegi bat ditugu, antzietatea sortuko da, urturitasuna. Eta zerbait gertatuz gero, eraginkortasuna ere txikiagoa izango da. Beraz, ez du zentzurik. Beste batetik askotan beldurrak daude gure buruan eta ez kanpoan, ez? Ez aizue hainbatetan gertatu, pentsatzen dugu hori arriskutsua dela, baina benetan hori, igual ez da arriskutsua, baina gure baitan, ez? Edo gure buruan horan ikusten dugu, bai?
beldurrak gainera ez diogu laguntzen, ez? Arriskuak iritzen. Zertarako pentsatuko dugu arriskutsua dena, gaizki sentitu, duri sentitu, gero, horrek laguntzen ez da gaitu, ez? Askotan, gauza hauekin egin behar dena da umorea erabili, ez? Askotan, gauzak exageratzen baditugu, konturatuko gara edo hartuko gara, ez direla besterako, bai? Baina askotan, aurretik pentsatzen duguna da, arriskutsuagoa gero gertatzen dena baino, ez? Gertatu zaizuen ez bai? Ez dakit, daukazula ez dakit zer, ez dakit, diazte barru eta zaude bueltaka, ez? Pentsatzen eta nola jungo da eta hauaz gaizki sentitzen naiz, nola egingo dut ez dakit zer, eta gero momentu altzen da, eta asko txarragoa izan da, aurretik pentsatutakoa gertatutakoa baino. Niri batzutan dut izan za, eta gero hartzen naiz, ez dela horren bestirako. Osa, ez nuen horren beldurra hondirik izateko arazoik. Gehienetan. Justu gehienetan. Bai, horregatik, gero, konturatzen gara ez dela inbesterako, orduan zertarako, ez? Osea, razionalki pentsatzen badugu, emozioak, hor daude, zaila da igual hori kontrolatzea, baina razionalki dakigu hori ez duela zentzua, ez? Zertarako, kezkatuko naiz, gero agian hainbesterako ez bada, ez? Jakin bai, baina gero, ez? Zaila da, bale? Gero askotan pentsatzen dugu hori, zoriontsuagoa izan daitekeela, erantzukizunik eta zailtasunik gabe. Zuek zer uste duzue? Askotan zoriontsua izan gentzateke. Baina ez? Askotan burua garatuko. Hori da, bai. Bai, lehenengo hori behar du, ez? Zailtasunekin, ezioekin, eta bai. Egia da, hori, erantzunkizunak, ez duguna egingo da luzatu denboran, ez? Saiatuko gara erraz egiten, ez luzatu denboran, bale? Eta, oso garrantzitsua gara, helburuak eta ekintza planifikatzea, erantzunkizunekin edo zailtasunekin, bai? Zer egin nahi ez dugunean, hobeto da planifikatuta izatea eta holan, ez? Holan badaukate, holan jarraitzea eta ez denboran luzatzea, ez? Askotan ez aizu gertatu zerbait egin behar duzuela, baina ez duzuena, eta orduan denbora luzatzen da, eta gero lehen esan bezala, denbora hori luzatzean, luzatu dugu txarto sentitzeko denbora hori, ez? Eta ez dauka zentzuri, bai? Eta gero zuk esan duzun moduan, autokonfiantza gauzak egiten lortzen da, ez? Zailtasunei aurre egiten badiagu, gure autokonfiantza ere handituko da, bai? Horrean ikusten dugun bezala, giza zoriontasuna gero eta handiagoa da helburu zail eta epe luzerako batekin konprometitzen banaiz, ez? Gauza errazak egiten baditut, ez naiz hasiko, ez? Geratuko naizen bezala, bai? Baina, gure bertsiorik onena lortu nahi dugunez, hori ez dugu balio, ez? Gero askotan pentsatzen dugu hori, guk baino indartsuago den norbaiten beharra daukagula, ez? Zuek zer uste duzue? Hori daukazue buruan? Beti apoiatzen. Behar batean, bihurtzen badugu, lehen esan bezala, bai? Osea, hobeto da nik saiatzea eta ardurak hartzea, besteak nire ardurak hartzea baino, ez? Horretan ados zaudete, ez? Hori da, lehen esan duzuena, norbait hori edukitzea oso ondo dago, baina lehenengo saiatu zuk egiten, bai? Hobeto da zuk egitea eta porrot egitea, beste batek zugatik egitea baino, bai? Eta gainera, laguntza ondo dago, pertsona bat zure alboan egon daiteke, baina nola egongo da beti zurekin? Zure burua. Eta bestea, agian egon daiteke, ala ez, bai? Beraz, hobeto da, gure buruarekin beti egongo garenez, gure buruarekin ondo ematea eta ardurak gu hartzea, bale? Eta, azkenik ere besteengan gero eta menpekotasun handiagoa izaten badugu, gero eta autoestima basuagoa, ez? Lehen esan dugun bezala. Bai, gero askotan, iraganak dira gaur eguneko sentimenduen eta jokabideetan eragina du. Zer uste duzue? Gertatzen zaizue, ala ez? Iraganeko gauza... Iraganak beti zerbait markatzen zaitu edo zerbait dago. Zuk aldatu dezakezu, baina azkenean zerbait delitzen dela beti mintzatzen dugu. Bai, ofartzen duen moduan hori, eragina dauka orain aldian, hori ez dago ezer esaterik, ez? Baina orain aldia, biharko iragana izango da, ez? Eta hau aldatzen badugu, gure etorkizuna, hori, pozgarriagoa izango da. Iraganari aurre egin behar diogu, bai? Osea, ez dugu eman behar den
buruari aukera berriak eman behar dizkiogu. Nire iragana hori izan delako, orduan ni holan izango naiz beti. Ez daukat aldatzeko posibilitateri, zuek zer uste duzue? Badago, neurriko zamarekin, ez? Orduan, ez da berdin 20 urte ezitzen zena, edo orain ezitzen dena, edo ezin behar duguna. Orduan, horren alde egin behar da lana eta gora berak ere. Orduan, ados egon behar duzu, edo adi egon behar duzu, hori egiteko, ez? Bai, ados nago, ezin diogu iraganari botere guztia eman, ez? Orduan, guri zer geratzen zaigu, ez? Iragana horrela izan denez, nila horrela izango naiz beti. Ezin diogu hainbeste botere eman, ez, iraganari, ez? Bai, ezin ditugu justifikatu gure gaurko egoera edo jarrerak, ez, iraganagatik, ez? Bale, horrela ez gara hasiko. Ez dakit entzun duzuen hemen residentzia izeneko, bai, hitz hori, entzun duzuen? Ba, gizu zer den? Residentzia, bai. Ez? Zerbait gaizki ateratzen duzunean, edo esperientzia txarra izan duzunean, horretatik nola ateratzen zaren. Hori da. Residentzia berez da, uste dut, una propiedad del hierro, ez dakite, eta oso gogorra da, ez? Eta hori trasladatu da, ez, gizakietara. Eta asko erabiltzen da adibidez, bizitzarra izan duten umeetan, batzuk daukate gaitasun bat aurrera jotzeko, besteek ez daukatena, eta horiek esaten zaie ume resilenteak direla. Dago liburu bat, Patito Feo deitzen dena, ez irakurri duzen horri buruz. Eta horrek esaten du, zenolako gaitasuna daukaten pertsona batzuk aurrera egiteko besteak ez dutena, resilenteak direla. Urtean bi egun baino ez daude ezer egin ezin denean. Bat atzo deitzen da eta bestea bihar. Beraz, gaur da egun ezin haudean denari beko, ez? Bai ez? Ba ez utzi ezer, biharko dago, amargarren ideia, esaten du hori, besteak arazoak dituztenean, beraietaz kezkatu behar naiz, eta beraiek triste ez ditzen badira, ni ere triste ez ditu behar naiz. Gertatu zaizue? Hau noiz bait? Hau ere, nahiko kaltegarria da. Besteengan kezkatzea bai, baina, Hori, nik ez untzitzea, bestea laguntzen dudan bitartean, ni hor egon behar naiz, ezin ditut bere emozioak niregan trasladatu, ez? Ze bestela ez diogu lagunduko eta gainera gu gaizki sentituko gara, Eta beste gauza bat, nire buruari galdetzen dira ere da, zergaiti laguntzen dugu. Askotan laguntzen dugu gure arazoei aurrez egiteko, hau ere galdetu behar dugu gure buruari, ez? Laguntza ondo dago, baina ni laguntzen badut nire arazoei aurrez egiteko kontuz, Eta ondo dago besteengandik kezkatzea, baina ere zeozer egin badugu. Ezin badugu ezer ez egin, zertarako hainbeste kezkatu askotan, ez? Ze uste duzue, hor inbertitzen dugu ere esfortzua, energia eta gero ezer ezin badugu, ez? Zertarako. Dugu hori, gu ez garela besteen jokararen erantzule, ondo dago besteetaz kezkatzea, baina ni ez naiz horren erantzule, eta nik ez dut hori sortu, Duan ez naiz ogoran sentitu behar, triste, gaizki sentitu behar, bestea gaizki pasatzen duelako, baina neurri batean, Eta azkenengoa esaten du hori, arazo bakoitzak irtenbide ezin hobea izan behar duela. Askotan pentsatzen du, hau egin behar dut, eta, ondo egin behar dut, ez? Eta ez badut ondo egiten, txarto, ez? Orduan, ondamendia. Irtenbide perfektuak lehen esan bezala ez dira existitzen. Orduan, ez dugu pentsatu behar beltza edo txuritan bakarrik, ez? Horren artean ere badaude milaka beste soluzio, ez? Eta guztiak dauzkate abantailak eta desabantailak. Irtenbide perfektua ez da existitzen, Eta lagun biltzen, berak esaten dituen hamaika ideia hauetan lagun biltzen dira. Ondo jokatu behar dut eta guztien onarkoena lortu behar dut, ez? Lehen esan bezala.
bi pertsona guztiak nirekin ondo jokatu behar dute, era egokian, eta bestela zitalak eta gaiztoak dira eta soportu behar ditut, ez da, lehen esan bezala, eta bizi baldintzak onak eta errazak izan behar dira. Nik nahi dudan guztia lortzeko esfortzu handirik gabe, eta ondo eza gehiegirik gabe. Ba ez da, lehen esan bezala, ez baditugu erantzukizunak hartzen, eta ez baditugu aurre egiten zailtasunei, ez dugu aurrera egiteko, bai? Geratuko gara, hola. Bai. Gustatuko, ikusi dugunarekin erlazio zuzena dauka, bai? Gure pentsamendua segun nolakoa den, gure jarrera holan izango da, bai? Eta gure jarrera, gure bizitzan, garrantzitsuena da nik uste. Ez dakit ikusi duzuen, orain ikusiko dugun bideoa, tipo honek, ez dakit, a ber. Ikusi duzuen tipo hau? Bai? La importancia que tienen las actitudes en el cambio personal. Y trabajar el concepto que presentaban de que las personas somos como bombillas. Todos somos como bombillas, porque las personas transmiten. Bombillas con patas, porque nos vamos moviendo por la vida. Ahora bien, hay personas que van por la vida a 30.000 vatios y hay personas que van fundidas. Porque es verdad que todo el mundo transmite, pero la diferencia es relevante. Hay veces que conocemos a alguien y al cabo de 3 segundos de conocerle decimos ¡wow! ¡Ole, ole! ¡Y ole! ¡Vaya espectáculo! Y hay veces que conocemos a alguien y al cabo de 3-4 segundos decimos ¡ole! No... Llámalo feeling, llámalo química, pero existen estas sensaciones. Los seres humanos transmitimos sensaciones y captamos las sensaciones que transmiten los demás. Entonces, en este sentido somos como bombillas. En realidad, yo quería explicar un ejemplo también para explicar de la bombilla. Esto no está en el guión, pero ya me voy a jugar el tiempo, porque la mejor forma de explicar las cosas para mí es con ejemplos. Yo disfruto mucho con el frío, a mí me encanta la montaña, yo soy feliz en Ordino. Y no entiendo a la gente que le gusta la playa, respeto, pero no lo entiendo. Que haga mucho calor, que hay mucha gente, para que no es la agua calentita, que te queman los pies en la arena, la sal del agua que se mete por todas partes, en fin, que la playa no es lo mío. Pero tengo la suerte de tener una mujer y unos hijos pues que les encanta la playa. Entonces hay un fin de semana al año, pues que hago una excepción y en vez de quedarnos en Ordino, pues vamos a la playa. Como no conozco hoteles, lo que hago es cada año elijo el hotel de la misma manera. Yo envío un tweet, digo, bueno, ¿alguien conoce un hotel bueno, bonito, barato, que esté para ir con la familia a la playa, que esté bien? Y hay gente que se manda y te contesta los tweets. Entonces, en las recomendaciones que me hacían, había un hotel que se repetía mucho. Y pensé, hombre, se repite tanto ese hotel, será un buen hotel. Me conecto a la página web y no había ni una foto. Claro, yo no sé, vosotras o vuestras parejas, pero mi mujer, si no ve fotos, pues no la puedo convencer. O sea, mi mujer quiere ver fotos. Fotos del hotel, fotos del jardín, de la piscina, fotos de la habitación, del baño, sobre todo del baño. Mi mujer tiene una fijación con los baños, como si fuéramos a pasar el fin de semana al baño. Total, que no había fotos. Y les mando un mail al hotel. Digo, apreciados señores, pues mire, yo quería hacer una reserva, me lo han recomendado, pero no hay fotos. Y claro, yo sin fotos, pues a mi mujer no la convenzo. Respuesta del hotel. Recibo un mail, y ha pasado tiempo, pero lo guardo. Dice, apreciado Víctor, le voy a ayudar a convencer a su mujer. O sea, queda así directamente. Es verdad que no tenemos fotos de las habitaciones, porque estamos renovando nuestra página web. Le pido disculpas por ello. Este es un hotel pequeño, y al jefe le ha dado por reformar. ¿Qué vamos a hacer? Se aburre. Y entre paréntesis pone una sonrisa. Lo que he hecho es subir a la habitación que creo que mejor les encajaría con los niños y hacer unas fotos con mi cámara personal. Se las adjunto en este mail. Si a su mujer no le gustan las habitaciones, dígamelo, que hablaré con el jefe para ver si las puede cambiar. Y entonces entre paréntesis pone, puesto a reformar la web, ya no van un par de habitaciones. Si necesitan las fotos, solo tiene que pedírmelas. Es un subir y un bajar. Usted pida, será por fotos. Le esperamos pronto a su disposición. Ana, responsable de recepción. Claro, tú recibes un mail así. Y si eres un poquito normal, ¿qué piensas? Si eres un poquito normal, lo que piensas es, coño, pero tú de qué careta has salido, ¿para qué te han dado? Porque hubiera sido un mail serio, correcto, profesional. Pues un mail serio y correcto hubiera sido del estilo, pues, apreciado cliente, estamos grabando la web y no hay fotos. Pero no se preocupe usted que en 2 semanas estarán las datos colgaditas. Atentamente, Ana.
Eso hubiera sido un mail serio, correcto, profesional. Y el problema es que estamos rodeados de personas que son serias, correctas y profesionales. Y luego hay otras que, aparte de muy serias, de muy correctas y de muy profesionales, se generan esta sensación de ole, ole y ole. Entonces, de esto vamos a hablar. Pero a mí es verdad que hay gente que me dice, mira, Coopers, yo de la bombilla estoy hasta el coco. Estoy hasta el coco porque estoy muy desanimado. Y además que hay gente que está muy desanimada. Pero claro, tú coges un periódico y te hablan de crisis. Pones la televisión y te hablan de recortes. Quieres escuchar la radio para desahogarte un poquito y te hablan del déficit. Y claro, llevamos 4 o 5 años, encima del trabajo las cosas no van bien, hay quien tiene sus problemas personales también, una madre que está enferma, hay quien tiene problemas de pareja, hay quien tiene un hijo en la edad del pavo, hay quien no es del Barça. Entonces claro, vas sumando, y dices, hombre, fuentes de alegría como para ir transmitiendo y... Es que no hay. Y es verdad que no hay. Y es verdad que hay mucha gente por dentro que está desanimada, desbordada, desquiciada, está hasta el coco de todo. Hay una crisis espectacular de estado de ánimo. Hay una crisis de... que no sé cómo se escribe. Pero es cuando llegamos a casa y dicen, papi, ¿me cuentas un cuento? Que te lo cuente, mami. O cuando dicen, oye, ¿salimos a tomar una copita? Sal tú, querido. Y este es el problema, acabamos con él. ¿Y por qué es tan importante mantener el ánimo? Porque, voy a ver si pasa... Hay una fórmula que es esta. ¿Cuánto vales tú como persona? Joder, ya han pasado 6 minutos, ¿eh? ¿Cuánto vales tú como persona? C más H por A. ¿Qué es la C? Conocimientos. ¿Qué es la H? Habilidad. Para toda la vida hace falta conocimientos. Para poner una cerveza hace falta conocimientos. Para trabajar como financiero hace falta un conocimiento. Y para ser presidente del Parlamento hace falta un conocimiento. Luego viene la H. Y para toda la vida la habilidad, la experiencia cuenta, y mucho. Y luego viene la actitud. ¿Qué es lo importante de la fórmula? Lo importante de la fórmula es que la C suma, la H suma, pero la A multiplica. Es decir, la diferencia entre el crack y el chusquero no está ni en la C ni en la H. Está en la A. Tú no eres una persona grandísima, ¿qué lo eres? Porque tengas muchos conocimientos. Tú no eres una persona grandísima porque tengas mucha experiencia. Tú eres una persona grandísima por tu manera de ser. A ti nadie te aprecia por lo que sabes o los títulos que tienes. Nadie te aprecia por los años que llevas trabajando o tus habilidades. A ti te aprecian por tu manera de ser. Y todas las personas fantásticas tienen una manera de ser fantástica. Y todas las personas de mierda tienen una forma de ser de mierda. Perdón, es la presión de... Pero donde como persona, pon lo que tú quieras. Todos los jefes y jefas fantásticas tienen una manera de ser fantástica. Y todos los jefes... Pues eso. Y si no piensas los jefes que has tenido, ¿con cuál te quedarías? Y yo no digo que la CLH no sean importantes, las CLH son muy importantes. No hay nada peor que un inútil muy motivado. Coño, no tengo ni idea, no tengo nada. Claro que el conocimiento es importante, pero no lo decimos por su manera de ser, y no la jefa brutal por su manera de ser. En el plano personal es más fácil. Aquí, ¿cómo elegimos los amigos? ¿Por C, por H o por A? Aquí eligen sus amigos por currículum. O sea, los elegimos por la manera de ser. Si preguntáramos a tus hijos, ¿qué tal tu papi o tu mami? No, mi mami es fantástica. Hombre, pues cuéntanos. Pues 14 años de experiencia en su sector. Seguro que no. Porque nuestros hijos tampoco nos definen ni por C ni por H, nos definen por la manera de ser, por mi mami fantástico, mi papá fantástico, porque me quiere, porque me ayuda, porque juega conmigo, porque se pone de portero. Y así es como nos definen las personas. Nos valoran por la manera de ser. Y el problema es que cuando uno está desanimado, uno pierde lo mejor que tiene, que es la manera de ser. No perdemos ni conocimiento ni experiencia, perdemos manera de ser. Gure buruari esaten badio, ezin dut, ez du, gaizki egingo dut ez daki zer, gure jarrera, ez da nahi izan, bai? Baina aldiz, badaude beste batzuk, honek esaten duen moduan, jarrera izun bai ona daukatela, eta orduan arrazoi aurre egiteko horrek eragin handia dauka, ez? Egoko naiz, horrek gutxatzen dut, zaila da, holakoak aurkitzea, baina, aurkitzen duzunean, eguna posten zaitu eta zu posten duzu, baina, funtsezkoa dela. Osea, deno ditugu arazoa, deno ditugu gora berak, jarrera funtsezkoa da. Askotan zerrentatzen da, guk gaude ezagun eremu horretan, eguneroko nahaste borraste horretan, ona ala txarra izan daiteke, agian ez nago ondo lanean, ez nago ondo bikotarekin, ez nago ondo ezagizan, baina ezaguna denez, horrek segurtasuna ematen dit, orduan, hobe da hor geratzea, hortik ateratzea baino, ez?
Baina benetan hori nahi dugu? Noizbait hori zegoen dugu, ala zergatik ez gara hortik ateratzen. Beldurren handik? Ni ustez baietz, ez? Eta lehen esan dugun bezala, gure ezikuntza esan delako, kontuz kanpora joaten bazara, kontuz nola utziko duzu hau, nola egingo duzu hau, ez? Lehen esan duzun bezala, bai? Baina horrek ez digu laguntzen, ez? Azten, bai? Ez dugu batera. Gure txika baten ikustu baietz, ez? Osea, datzea inolako segurtasuna gabe, hori da, ustut, denborarekin ikasten dela, ez? Igual gaztea bazarenea, ez da gizien, baina gero ja, igual segurtasun txiki bat behar duzu hortik ateratzeko, ez? Igual, agizkara behar ez, baina, txuriko naiz nire pentsatzera ustut, bai behar dela. Osea, ez, igual horrekan dago gakoa, baina nik ustu behar dela segurtasuna ere. Bai, segurtasun pizkat, bai, ez, baina nik uste edo askotan, bidaietara juten gara, eta guaz ondo ez dakizet, baina ni bueltatu behar naiz, nire ezagun ere horretara, ez? Uste dut. Bai, eta arazoekin eta gauza guztiekin lehen esan bezala, askotan egon gaitezke gure lanean, gaizki, ez dakitzen bat denbora lanera juteko, ez zait gustatzen, ez dakin horrekin gaizki, ez dakizet, baina hor geratuko naiz, ez? Bada espada, ez? Zer esan digute, hortik ateratzea, kontuz, ez? Kontuz erarkituko duzun, kontuz erortzen bazara, kontuz gero nola, ez? Beti kontuz horretan, ez? Ez gaituzten nire ustez. Muy bien, ¿has cortado todo, verdad? Pues bien, ahí me sacan unas cosillas que terminan en verdad. Bueno, lo de la situación del core y eso, sabes que desde que ha llegado el director nuevo, directorcillo. El Fernando sí. Pues que las cosas se están empezando como a complicar, no sé, se ha quedado como un súper mal ambiente y hoy hemos tenido una reunión y ha sido bastante duro. No sé, es bastante insoportable. Yo no he dicho nada, pero no, y la gente tampoco dice nada, se quedan así como medio callados y tal. Que no sé, que yo varios había estado pensando y a raíz de todo esto con Fernando, y yo creo que quiero dejar el colegio. Sí. ¿A qué te refieres, verdad? Norbaitek olako zer esatea aldaketaren bat egiteko nahi izatea eta zuek paper horretan jartzea, edo alderantziz. Ez? Mutilaren paperarekin ez goaz oso... Mutilaren paperarekin ez goaz oso Bai. Gero besteak ere izan behar du zer nahi duen garbi ez. Osea, norantz egin nahi du, batxutan da, aldatu nahi dut ez dakit zer. Eta zer, ez dakit. Bai, aldatu nahi duzu, baina zer ez. Osea, eta mutilaren papera ikustu gizartean eta gure bizitzan larregi ematen dela. Bai, izi hori, ez? Izi... Eta ametan ja ez dute, ametan ja da parte, gure amak ez. Bai, baina askotan ere ez dira amakarri, jende gazteak ere horako pentsamendu dauka askotan, ez? Ez dut hau egingo, ez dakiz gertatuko den, ez? Azkenean, hori, bideo honen esan nahi duena, askotan guk kontrola galtzen dugunean, edo paperen kontrolatzen ez ditugunean, orduan da, momentu horretan da justu ateratzen denean bizitzaren papera, ez? Osea, gordeta geneukan gidoi hori ateratzen da kontrolpean gauzak ez ditugunean, ez? Eta askotan gertatzen zaigu hori, adibidez, ezin dugula bizikleta hartu, ez? Daukagun pentsatzeko eragatik edo pentsatzeko sistema horri, ez? Ezin gara bizikletan igo, ez badakigu noruntz goaz, ez gertatuko den gero, eroriko nahi ala ez, bai? Eta horrela ezin dugu ezer egin. Ez gertatzen zaigu berdina erlazioekin adibidez, ez? Beti erlazionatzen gara ezagutzen ditugun pertsonekin, bai? Hori ondo dago, segurtasuna ematen dugulako, baina hortik ateratzen bagara, askoz gehiago ikasiko dugu, eta gure buruarekin berdin, ez? Gure buruarekin erabatean erlazionatzen gara, baina beti erlazionatzen bagara era horretan ez dugu ezer ikasiko, bai? Segurtasun eremu horretan egongo gara, baina ez dugu ezer ikasiko, ez?
Orduan, hori esaten duen bezala, kontrolezako momentuetan, ez dakit zer nahi zen, inoiz momentu horietan egon ez naizelako, hori gertatzen da, beldurtzen da, kanpoan dagoena. Eta gero azkenik, gustatuko litzaidake, pizkat komentatzea, hemen eta orain bizitzearen buruz, bai? Ez dakite, honetan ere, hau, azken bolada honetan, asko entzuten da, hemen, aquí y el ahora, ez dakit, baina, nire ustez, asko entzuten da, baina ez dugu egiten, ez? Gure orain aldea gutxiesten dugu, ez? Beraz, igual, kontziente ez garelako, ez? Askotan etorkizunean gaude beti, ez? Igual, momentu honetan hemen zaudete, baina zeuen burua dago, pentsatzen gero zer egingo dut, bihar ez dakiz zer, datorren astean, edo lana nola egongo da 2 urte barru, edo nire ez dakiz zer, ez? Beti gaude, hori pentsatzen etorkizunean. Eta gero, sartzarora heltzen gara, eta zer gertatzen da? Iraganera juten gara, ez? Ez dakitzen bat urten dituenean, ez nuen egin ez dakiz zer, edo gogoratzen zara momentu horretaz, eta azkenean zer gertatzen da. Nire gorputza hemen dago, momentu honetan, baina non dago nire burua. Azkenean, guk iraganean edo etorkizunean gauden bitartean, orain aldia aurrera doa. Asko gertatzen dago ere teknologiarekin, orain ez dakite sare sozialekin, gaude beti ez dakite argazkiak botatzen, baina azkenean argazkiak bota gero beste irakusteko, baina momentu hori azkenean ez dut bizi, zenago pentsatzen hori, gero jarri behar dutala ez dakin duen, eta hauek budisten ere pentsaera hori, nire ustez garrantzitsua da, gure zoriontasunerako hemen bagaude, hemen egon behar gara, Zagitzen duzuen kondai hau, zarela. Mesedez, esan hartzen didak eze gauza daude jakintzu baten esku besteok egin ezin dituguna, eta zarrak izan zion. Jaten dudanean, soilik jaten dut. Lotan nagoenean, soilik lo egiten dut. Eta zurekin hitzen daudenean, nagoenean, soilik zurekin hitz egiten dut. Baina hau ere nik egin dezaket, eta ez naiz jakintzu bat, esan zion gizonak argituta. Nik ez dut hori uste, esan zion jakintzuak. Zulotan zaudenean, egunean zehar izan dituzun arazoak gogoratzen dituzu. Edo altzatzen zarenean, eukiko dituzun arazoetan pentsatzen duzu. Jaten zaudenean, gero zer egingo duzun burutzen zaude. Eta nirekin hitz egiten duzun bitartean, pentsatzen zaude zer galdetuko didazu edo zer erantzun behar didazun nik bukatu baino lehen. Egia da hori ez? Oso gutxitan gaude momentuan, baina ez gaude bizitzen, hemen daukaguna. Eta bukatzeko ariketa txiki bat egin nahi zuekin. Nahi nuke, horrein jarriko dugundan abesti hau da, suposatzen da hori zoriontasunera eramaten gaituen horako bat, Orduan, gustatuko litzaidake hau, entzuten dugun bete artean zuek hemen egotea. Saiatuko gara hemen, momentu honetan egoten, bai? Hortuko du. Baina musika hemen egoten, ez? Abidetzen du, ala ez. Ala jonsarete. Zer pentsatu duzu, Beti nahiz talde zure buruan garabik badoa, ez? Memoriak dituzu edo pentsatzen zua gero ez dakitzen esan behar dut, ez? Baina hori den esan bezala, azkenean ez gaude momentuan bizitzen, beti gaude, pentsatzen etorkizunean edo, Bueno, ia bukatzeko, hau, ez, zuentzat eramaten baduzue,
ondo. Askok lortu badute, zergatik ezin izango duzuzuk, ez? Norbaitek lortu badu pertsona bere baitan daukan hoberena ateratzen, zergatik ez dugu lortuko gu. Bizitza denbora guztian disfrutatzeko erabat dago, zergatik ez ikasi. Zure buruan bertsiorik hoberena zure zain dago. Gure bertsiorik hoberena izatea bizitzaz gozatzeko ate garrantzitsuena da eta ezinbesteko pasaportea mundua miatzeko. Bizitza guztia irauten duen abentura da eta amesgarri batekin hasten da. Eta hori zeu zarete. Zeu izan zaitez, baina erauko papera, hartuta daude. Beraz, alda guztia,